Bezperako jantzi berak zeramatzan, panazko galtza marroizkak eta jertzele paluze ilunagoa. 60 urte inguruko gizon batekin hitz egiten ari zen. Kapela tiroldar lumadun berdetz eta barrendit galesko telaks posforraturiko trintxera izulgarritz jantzitxako gizon batekin. Gehiegi esatea litzateke ura ikusteaz postu egin zela, baina nolabait ere, kanpoan herritarrentzat izan ohi den atxikimendua sentitu zuen. Beraz, haren parea iritsi zenean, gelditu gabe, ez baitzuen konfiantzarik aski solasa eteteko. Ibelera astirutu eta beso altzatuz agur egin zion. Bera zen, durarik gabe. Han zuen, besteak beste, bekokia gurutzatzen zion ebatondo zuria, baina ez zion jaramonik egin. Iñaki abaituak atzera begira jarraitu zuen paretit pasatu, ondoren eta. Arikusi ez zuela pentsatzu nahirik. Gero arte, ozen bat botazion, inguruko ibiltariak itxularazi zituena. Artean, 2 pauso gehiago eman zituen, atzera begira beti. Azerreak geldiarazi baino lehen. Gero, gorputz osoa biratuz, arpegia bilatu zion ez agur, eske. Garbi baitzegoen ez zuela kasu egiteko asmorik. Besterik gabe bere amorrazioa erakusteko baizik. Haren begieken topo egin zuenean ez zioten deus adierazten. Atzeraka ibiltzin hasi zen, automata bat bezala. Neurri hartako lotxagabaikeria zinezgaitzea egiten zitzaiola. Beste gero arte bat jautsi zitzaion Espainetatik. Haien gandik urritzen zen eran, kapeladunak biratu egin zuen bere oinetan, beti bezkarra ematen ahal eginduko balitz bezala. Baina plaza kafetegira iritzizia zen zehetasun hartaz konturatu zenerako. Ez da zaila imaginatzen.